Amasa Bilabonako udalak datozen hilabetetan burutuko dituen bi proiektu aurkeztu ditu. Batetik, kiroldegi atzean aurkitzen den Maiatzaren bateko parkea estaliko du, eta bestetik Txermingo aparkalekua birmoldatuko du. Kiroldegi atzean aurkitzen den Maiatzaren bateko parkea estaliko dugu. Proiektu honek 82.000 euroko kostua duena, umeen parkea estaltzeko modu moderno eta dinamikoa erakusten du. Gipuzkoako beste herri eta hirietan dagoeneko erabiltzen dena. Errepidetik urruti dagoen parke estalia, segurua dena eta familiei kiroldegira joateko aukera ematen diena umeak parkean utziz gertu eta seguru. Baina ez dugu honekin bakarrik geratu nahi. Hasierako proiektu honetatik hasita, hurrengo hilabetetan argia ikusiko duena, balio erantzia eman nahi diogu leku honi kirol eta aisialdi gune bat sortuz herri-erdian. Bolatokiaren ondoan aurkitzen den gunea berritu, beste kirol arloetako jokuek lekua edukitzeko, anfiteatroa dagoela ikusirik, gradak ipini eta bar. Edade ezberdinetako umentzat, pedagogikoak diren jokoak ipini lurrean iltzatuta egongo ez direnak, Maiatzaren bateko plazan kokatuta. Aparkaleku proiektu berri bat garatuko dugu hurrengo hilabetetan ondorengo ezaugarriak jarraituz. Doako aparkalekua kotxe eta furgonetentzat. Galibo baten instalakuntza zenbait ibilgailuaren sarrera ekiditeko. Aparkalekua asfaltatu eta lerroak pintatu. Argiztapenaren hobekuntza. Pertsonentzako pasarideak. Desgaitasunen bat dutenentzako aparkaleku gehiago. Zerbitzuetan hobekuntzak, zakorrontziak eta bar. Kotxeentzako aparkaleku plazak biderkatuko dituen proiektu bat aurkezten dizuegu. Eta bide batez, hirigintzaldetik kalitatea irabaziko duen gune bat ere. Ekimen honek ez, eta azpimarratzen dut ez ditugu herriko kamioizaleen beharrak alde batera utziko, eta lan mahai bat sortuko dugu, arazo zehatzak aztertu eta konponbideak aurkitzeko.